lokalizazioak, aldageleko lokalizazioak Zubietan aurkitzen dira. Aldagelak beti izaten dira, nik uste, aktore guztiontzako erronka handiena. Egia da aldagela hauek nahiko espazioa zeukatela, eta, gogoratzen naiz, plano gehienak aldagelaren alde batetik hartuta daude, beti berdinetik, izaten zela, sarreratearen alboan, eta beste batzuetan hartzen zuten estetikama eta, traveling moduko bat egiten zuten. Bai, pena handia da intiro txarra egotea. Nola? Pena. Gozamena da katu borroka ikustea. Nola grabatzen dira sekuentziak aldagela edo dutxa baten barruan, ez? Gure kasuan, lehendabizi, ez gaude bilusik. Gure kasuan bakarrik grabatzen da torsotik, gerritik gora. Betik bagenukan toalla bat, hasieran eta bainu jantzi bat. Eta dutxatzen garen momentuan, toalla kentzen dugu eta bainu jantzi egin gaude. Kamaren erabilera nahiko interesgarria da kasu honetan. Interesgarria da in situ ikustea, izan zelako nahiko hasieran pizkat kaotikoa, baina gero emaitza ikusterakoan nahiko interesgarria nola planifikatu zuten zuzendaritzatik plano horiek hartzea. Eta gero beste gauza bat nahiko interesgarria dena da nola hartzen den soinua. Komunetatik sartu zuten kristoneko pertiga bat dutxen gainetik gu testoa esaten dugun bitartean. Nahikoa da, ez? Zer? Amezkei buruz horrela hitz egitea. Horrela, nola? Aragi buskak balira bezala. Ez daki badakizuen, baina bitxik ere moduan, Aritzek badauka bere bularrean tatuaje bat. Badauden kristoneko langile batzuk, makilladoreak, Miren, Maider, Naiara eta kristoneko lana egin zutela bere tatuajeaz ikusteko. Eta horregon ziren tarte luzez bere lehoi eta pluma eta daukan guzti hori eskutatzen, gero dutxaren sekuentzia egitean oso ondo erresistitu zuen. Eta gero badago beste sekuentzia oso famatu bat aldageletan, badela ukabilkaden sekuentzia, dela brutala nola egin zen, kristona izan zen. Alaitz, Eunate, Arene... Ukabilkadaren prozesu hori egiteko lehendabizi egiten da koreografia bat. Lehendabizi bi aktore nagusiekin, orduan Javi gure zuzendaria etorri zen eta azaldu zigun zein zen ideia eta zein izango zen perspektiba. Klaro, hemen kontuan hartu behar dugu baita ere kamarak daudela. Eta kamararen alde egin behar dugula realitatea edo ahalik eta egiazkoa izateko ukabilkada. Javik egiten zuen gestu batez, gutxi gora bera, Aritzek kontuan hartzeko bai kamara, bai galder, gu atzekoak ez tapatzeko, bazeuden hainbat gauza. Eta orduan, behin Javik bere ideia botata, ez zen, proba bat egingo dugu. Orduan, Jon eta Galderrek koreografia bat egiten zuten. Aritzek ematen zionean, Ikerrek erreakzio bat egin behar zuen, ahalik eta baita ere egiazkoa. Ez da bakarrik garrantzitsua nola egiten den ukabilkada, baizik eta nola erreakzionatzen duten figuranteak eta beste aktoreek. Azkenean, errealitate gehiago ematen dio atzekoak lehen aurrean dagoenak baino. Orduan, koreografia askotan egin behar izan genuen, tarte luze eman genion sekuentzia horri, emaitza oso ondo geratu egin da, oso lan ona egin dute Iker eta Aritzek, baina baita ere figuranteek eta Ibai eta Biok atzekaldean gaudela, erreakzio hori ondo egiten. Eta baita ere hemen makillajekoek oso ondo jarri zuten odola, ez dela benetazko odola, gezurrezkoa gai da, izaten da uste dut kolore gorria irinarekin ahaztatuta delako zerbait, eta orduan Miren uste dut egin ziola Ikerri oso ondo margotu zion odoltanta hori sudurretikan. Eskerrik asko horregoteagatik eta eskerrik asko irabazi arte ikusteagatik. Gogoratu, igandero Makusi plataforman bideo berezia. Ale aio!